Venga, urdinak atera hortik, animo! Urdinak, venga, atera hortik! Txupetea, seguroa jarri, oso ongi. Seguroa, txupetea. Venga, etorri, etorri. Etorri, ikusten... Altxatu eskua, altxatu eskua. Altxatu eskua. Oso ongi. Venga, animo. Jarri txupeta eta jarri seguroa, bale? Venga. Venga, seguroa. Hori da, oso ondo. Venga. Venga, txupeteak, seguruak. Venga, oso ongi. Venga, txupetea eta segurua. Venga, ikusten dizutela perfectamente. Txupetea, segurua. Venga, txupetea eta segurua, mesedez. Venga, ikurriña hor duzuela, grisak!